zabaltzen dugu gaur Getxoko komiki azoka, ezta? Nik esango nuke azken batean eta adituek esaten dute esnik bai Euskal Herri mailan, bai estatu mailan referentea bihurtu den azoka. Eta hori guretzako arro egoteko arrazoia da. Hemen eskaintzen den egitaragua zabala eta aragarria da guztiz, hemen ja laurogei estan eta daude zabalik komikaren eskaintza guztia mai gainean jartzeko, gero badaude ere autore prestigioz duen sinadura edukitzeko aukera, aurtero egiten dugu nominaldia ere, eta azken batean hemen nik esango nuke Getxoko komiki azoka dela azken batean komiki zaleen topagunea bai Euskal Herri bai estatu mailan, eta hori guretzako oso importantea da, ez ezaguna astu aurreko urtean 20.000 pertsona hurbildu zirela azoka honetara, guretzako hori importantea da, zekasto gusten duten gure merkatarien artean eta postalarien artean, eta azken batean beti esaten dudan moduan zaloi hau eta gero Getxo arte izango litzateke Getxotik bultzatzen dugun nolabait apostuik sendoena, sormenaren alde, kolorearen alde, irudimenaren alde, transgresioaren alde, eta hori ere guretzako importantea da.